Dakizuten bezala, duela gutxi eman diogu hasiera gure Elizbarrutian jubiloaren urte honi, itxaropenean erromes. Eta baita ere 75 urte betetzen ditugu Elizbarruti bezala. Bi gertakari eder hauek gure ibilbide batekin topo egiten dute, gure kristau elkarteen eraberrikuntzarekin. Elkarte asko dira bisita egin ditugunak, eta horietan entzun dugu elkarte guztien nahia dela espiritualtasunean sakontzea. Eraberrikuntza prozesurik ez da izango espiritualitatearen sakonketa eta berrikuntza batetik ez bada. Espiritualtasunean sakontzeko desionek eraman gaitu eskaintza hau egitera. Jainkoaren hitzaren topaketak eskaintzera. Jubiloaren urte honetan itxaropena dugu gai nagusia. Eta horregatik iruditzen zaigu jainkoaren hitzaren inguruan aukera paregabea daukagula itxaropenean sakontzeko. Horretarako 10 testu aukeratu ditugu jainkoaren hitzaren inguruan eta gai nagusitzat itxaropena bera izango da. Momentu honetan 20 kristau elkarte animatu zaizkigu esperientzia hau aurrera eramateko. Artiprestatgo guztietan izango da esperientzia hau. Baina guretzako pozgarria izango litzateke oraindik kristau elkarte eta parrokia gehiago animatzea. Elkarrekin egiten ari garen eraberrikuntza prozesu honetan benetan eskertzekoa da guztiok egiten ari garen ahalegina. Herriz-herri ibili garenean guztion harrera eta interesak benetan hunkitu gaitu. Horregatik gu prest gaude laguntzeko eskuartean dugun materialarekin esperientzia hau aurrera eraman ahal izateko eta baita ere gure gertutasuna animatzeko. Eskerrik asko bihotzez, prozesu honetan hainbat jendek parte hartzen ari zaretelako guztiok daukagun onena ipiniaz mahai gainean. Aurrera egin dezagun itxaropenaren erromes.